oso txikia da. Txita, etxera joan nahi du. Baina txitaren etxea oso ilun dago. Tapa, bidean, gela, arkitu du. Kaixo, Igel. Kaixo, Txita. Nora zoaz? Nik kutxura noa. Eta zu? Ni etxera noa. Agur, Txita. Agur, Igel. Tipi-tapa, bestean artea aurkitu du. Kaixo, ate. Kaixo, Txita. Nora zoaz, ate? Nik laguna noa. Eta zu? Ni etxera noa. Agur, Txita. Agur, ate. Tipi-papa, tipi-papa, itera, atota, argitu du. Kaixo, katu. Kaixo, Zita. Nora zoaz, katu. Ni laguna, aquí. Iazu? Ni etxera noa. Agur, Zita. Agur, katu. Piti-tapa, bidean, txakurra arkitu du. Kaixo, txakur. Kaixo, Txita. Nora zoaz? Txakur, ni parkera noa. Eta zu? Ni etxera noa. Agur, Zita. Agur, txakur. Azkenean, Txita etxe aldu
nekatuta dago, baina posposil dago. Zen ondo nire etxea. Lagunak goazen daltzotzera. Ai. Nik etxetxo bat daukat, ederra, atea jotzen dut, horrela, lehioak irekitzen, horrela, eta tximiniatik ea gora doa. Nik etxetxo bat daukat, Ederra, atea jotzen dut, horrela, irekitzen, horrela, eta tximiniatik ea gora doa. Nik etxetxo bat daukat, ederra, atea jotzen dut, horrela, lehioak irekitzen, horrela, eta tximiniatik ea gora doa. Nik etxetxo bat daukat, ederra, atea jotzen dut, horrela, lehioak irekitzen, eta tximiniatik ea gora doa. Nik etxetxo bat daukat, ederra, atea jotzen dut, horrela, lehioak irikitzen, horrela, eta nire etxetxoak tximiniarik ez dauka. Bueno,